Eta gero, derrepente batek urtete ban bakarrik, kaletik, txistu zoten bat, txistu utxeaz, eta ino pesan jakitzen zen, pentana pentsan ez, doi, hori izta txistu nahi zera, hori nor da, bat. Da, alako baten beste bat, igote ban ino netzera, zelan da, balkoitzik igon, da, aizi egoten zana tostadarena, lapurretan nahi, da lagunari imon da alde egin, etxitara sartun, lapiku oztu, da lehen esan egoten zelan da frigorifikorik, egol bezegu eskaitxe, ikusi eta igon da lapurretan nahi darua. Da gero, eitxe bina izaten zen, domeka goizian, goizeko zazpietako etxetik alde. Da juten ziren, lehen mundakan egoten zen merkaue plazan. Inguruko baserriko asko ketorten ziren, ure sandikueko bai, ure sandiko dira ba, laidakuek, akordakuek eta hortizitakuek, horre gasolinu etorten ziren, ba mundakan saltzen, da torrak ebiltzen ziren lapurretan. Bateri porro bat, beste txoizu bat, beste jarrauz bat, da danok eukitxe bien, oin danatakuz txokuek edo sozialiek, ba lehen lekoren bat, edo taberna batera erute bien, da gero ez duten ziren, ba, lapurretan egineko zeragaz, ba, baskari bat eitzen.